Gaur hemen Tolosako Udal Euskaltegian 2011-2012ko ikasturtearen hasieran publizitate kanpainan antolatzen den ekimen baten barruko ekimen baten sari banaketa izango zela, eta hain zuzen ere publizitate ekimen horren barruan izaten da lehiaketa bat, interneten erabiltzen den edo egiten den antolatzen den lehiaketa bat, eta lehiaketa horren helburua da pixka bat Udal Euskaltegien berri eman, Udal Euskaltegien publizitatea egin, Udal Euskaltegietan matrikula egiteko aukera eman, eta lehiaketa hori izaten da pixka bat ekimen horren barruko ekimen bat. Eta ekimen hori aurrera eramateko Artemanekoek antolatu dute interneten, Facebooken eta Twitterren barruan horrelako lehiaketa moduko bat, kanpaina abia puntu hartuta, kanpaina ongi etorri kanpaina da, eta ongi etorri lehiaketaren berri izango dugu gaur hemen. Hain zuzen ere, aurrera begira ere, pixka bat kontuan hartuta Artemanek gurekin daramatzan urte horiek 8 bat urte, nik uste dut daramatzala Udal Euskaltegiokin, Udal Euskaltegion etorkizunean ere publizitate kanpainan aurrera egiteko asmoa daukagu, eta gure berri izango duzue aurrerantzean ere. udaleuskaltegiak.net webgunea eta bai Twitterreko Udal Euskaltegien perfila eta Facebookeko perfilak urte batzuk daramatzate martxan, baina aurten 2011-2012 ikasturtean bereziki jarri indan lehiaketa hau helburu zehatz horrekin, marka presentzia areagotzeko sare sozialetan. Lehiaketa hau martxan jarri zen irailaren 26an eta 3 asteetan egonda martxan, 3 aste izan zen, urriaren 15ean edo bukatu zen. Eta datuak uste dugu oso esanguratsuak diela, ze justo kanpaina martxan egondan bitxartian udaleuskaltegiak.net webgunearen bisitak 135 handitzu zian. Guztira hemen lehiaketa hontan, ongi etorri lehiaketan egondian parte hartzaileak izan die 219 pertsona, eta lehiaketa berez pixkat berezi xamarra izan da, ze naiz eta 3 astetan egon kanpaina abian, mekanikia esango neuke berezi xamarra, ze 3 galdera bota izan dira astero, guztira 9 galdera izan dira, eta lehiaketaren irabazlia izateko emaitza guztiak zuzen erantzun behar izan dau jentiak, bai. Asmoa da aurrera begira, olako lehiaketak gehiago antolatzia, batez be orain arte lortu ditugun jarraitzaileak, Udal Euskaltegiak lortu dituen jarraitzaile horiek fidelizatzeko alde batetik, beste alde batetik marka irudia ere lantzen joateko, eta sare sozialak dituen sare sozialek dituzten esan digun aukera guzti horiek nolabait etakin handixena ateratzeko, ezta? Jakin nun Twitterren bidez, interneten jarraitzen nun Twitterren bidez, eta zaitzaiain jarraipen hori egitea. Gaina galderak 2 egunez behintzien, nahiko errex eta denborakin erantzuteko galdera zirako. Eta gainea galderan erantzun zuzena bertan zeula jakinda, betire errexago erantzuteko errexago zen. Parte hartu igual, ez da egitolakotan esakto berdintxutan igual, baina beti parte hartzen duzu, pentsatuz, gaina interneteko sare bat bezala, 100 pertsonak parte hartu dezaketela, eta ez duzu sekula pentsatzen saria zu beren hartuko dezula.